Kaixo, Laia naiz eta eskin oso isekaria izenburua duen liburu bati buruz hitz egingo dizuet. Gazteleraz liburu honek Xinxajo du izena eta Susan Coninek idatzitako trilogia baten azken liburua da. Bere protagonista Katniss Everdeen da, 19 urteko neska bat eta bere betiko laguna Gale da. Beste lagun bat du Pita izenekoa eta bere ama eta ahizpaki bizi da bere aita istripu batean hil zelako. Asko gustatu zitzaidan liburu hau irakurtzea, oso interesgarria delako eta irrika handiarekin irakurri nuelako. Liburu hau irakurtzea edo bere trilogiako beste bi liburuak ere gomendatzen dizkizuet, diela gozeko jokoak eta adera sutan, eta asko gustatu zitzaidan 3 liburuak irakurtzea eta gomendatzen dizkizuet.